Gipuzkoako herritarren aurrean hitza eman genuela 2015ean hondakinen arazoari konponbidea eskainiko geniola. Dakizuen bezala liskar hau jiragultan ibili da konpondu gabe urte pila batean eta guk oso garbi geneukan Gipuzkoa hondakinen kudeaketan ikuspegitik kolapso bateruntzi joala. Eta eguneroko berriak ditugu, ez? Nola ari garen transizio une honetan alegina egiten gainditzeko egoera oso gaizto bat. Alegina egiten ari gara, baina konponbidea lortu honekin lortuko dugu. Eta esaten dugun bezala 2019ko udan ondoren Gipuzkoak edukiko du ja konponbide behin betiko bat hondakinen arazoari. Eta hori nik uste dut azpimarratzeko arra gaurko egun honetan. Konponbide bat edukiko dugu Gipuzkoan. Eta ez dugu aztu behar baita ere ingurumen ikuspegitik, datu badago, CO2 emisioen ikuspegitik 84.000 tonela da gutxiago emitituko dira edo aurraztuko dira honen eskutik, ez? Planta guztionen eskutik. Lanpostuak, zuzenean 80 lanpostu eta modu eratorrian beraz zuzen eta indirektuen batuketa egin ezkero 180 lanpostu sortuko dira. Eta niretzako bentzat hori da, ez, azpimarratzea ideia hori. Gipuzkoak debate oso luzea eduki du hondakinen arlo horretan, eta debate horrek ekarri duguna da konponbidea itxita edukitzea azkeneko urte eta hamarkadaetan. Eta honekin, ikuste duzuen bezala oso arduratu daukagun proiektu honekin, konponbidea eskainiko digu, eta hori da guk herritarrei emango nion hitza.